Getxoko udalak urtero bezala bat egiten du arraza diskriminazioa ezabatzeko nazioarteko egunarekin. Gaurko egunean berretsi nahi dugu 2021 migraziorako Euskal Itun Sozialarekiko atxikimendua adierazi genuen konpromisoa. Elkarbizitzarako kulturaren alde lan egiteko eta giza eskubideen eta berdintasunaren defentsan oinarrituta. Getxo herri abegikorra da. Aniztasuna aberastasun sozial gisa baloratzen duena. Baina zoritxarrez, diskurtso populista boteretsuak ugaritzen ari dira mundu osoan, bizikidetza eta kohesioa zailtzen dituztenak. Horregatik, gogoratu nahi dugu Getxok zurrumurruen aurkako estrategiak urteak daramatzala immigrazioari buruzko zurrumurruak isilarazten. Gobernu taldeak lanean jarraituko du bizi nahi dugun gizartearen alde, pertsona guztientzako gizarte inklusiboaren eta bidezkoagoaren alde. Eskerrik asko konpromesu honetan laguntzeagatik. Zurrumurruen aurkako estrategiaren lehendabiziko hamarkadaren ondoren, etapa berri bat irudi berri batekin hasten dugu, eta irudi berri horrekin transmititu nahi dugu zer izan nahi dugun. Getxo gizartean hitza da, eta aniztasun hori oso positiboa da guretzat. Eta gainera, zurrumurruen aurre iritsien eta Getxoko gizarte kohesioa hausten duten estereotipo arrazista guztien aurka jo nahi dugu. Erre berri hauek norabide askotara begiratzen dute, arrazakeriari aurrez aurre begiratzen diote, horren kontra jartzen dira, aurrez aurreko jarrerarekin hitz egiten dute, edota tinko begiratzen gaituzte eta kontuz zumurruekin esaten digute. Gaur, arrazakeriaren aurkako nazioarteko egunean, badakigu ez dela nahikoa arrazistak ez izatearekin, ez da nahikoa zurrumurrurik ez sortzearekin. Beste aurrepauso bat eman behar dugu. Guztion artean zurrumurruak desegin behar ditugu, benetako gizarte eraldaketa sortzeko. Anima zaitez eta kanpainan parte hartu.